Bueno, egunon beste egun batez. Gaur kontan plan desberdine berriz. Oporretan jarraitzen dago Asturiasen, da gaur da 22, abuztun 22, 2024, bale? Eta gaur egin behar dugu, saiakon ez behintzat, Kobadon gara igotzen, hortik aurrea da. Hortako egin behar dezuek, Kangaz de Onisetik, Kobadon alde hartu, hemen rotondan eskubi hartu. Eta hortik aurrea jarraitu bai. Eta hortik egiten zate Kobadongako basilika, hemendi 7-8 kilometro. Eta hortik gora dago iguera. Orduan, saieko ez ia zionon, aurten ez da egitzen bat entrenauta naun, orduan, eta gaina lausoa ido. Orduan hemen lausoa ibalin bado goran, ikusiko da, abitu ingo behar. Haure ez dakit, bideo biokoeten ez da berez nire kanalen jarri nonekoa, baina, saiauko naiz eta, politia gatzen bat interesa balin bako izuentzako, jarriko eta bestela, netzako, pribaton jarriko eta listo. Hale, venga orduan, hortik aurra. Hala, guazen ba. Bueno, eta lehenau garrabatu izuten bideo eta gero, 7-8 kilometro behin ondoren, hementxe Kobadongako santutegie edo dau, hortxe dau, hoixe da. Hemen kotxe egin da igodeik ez du hemen digora, aparkatzeko eta udan kriston jale eta. Orduan kasi hobena da, badare parkinek biden zehar eta han utzi eta autobus lantzaderak edo hartzen jun. Eta gero amabergine edo esaten dana dau, justu hortxe, hemen ezkarretan. Hortxe da, bale? Eta ne arte, aldapa pitxin badau, baina erretxi dugu zeate. Asunto hemen digora hasten da, hemen digora kriston aldapea da. Eta bakoraka ez dizuek grauko, zeti pixu asko dauket, ez naiz ni hola mendin debiltzen ez pixkat, baina paseoko velozioaren, orduan hemen gora pena pixkat emango nuke. Orduan saiagoan ez gora igotzen, tarteka pintzela datxo batzuk edo graboko izuet, egin gotena da zue bidea ikusteko goitibera jarri kamera martxan, eta bide guztia bergrabatzea izueten zuek ikusteko zer da. Orduan boixe, esan da bezala, hemen ez pasate oso goizio etortzen uda meintzet hau itxite oten da. Kotxe guztet 7-8 aurrez daukile igotzegia. Torron inbarra da autobusekin igo. Eta honea kotxeen etortzeare ikustu ez dueze kaosa egoten da. Kriston kaosa egoten da. Beti kotxe dare zina parkau eta 3 parkin dare bideen zehar eta hor utzi eta asko zobeto. Eta boixe. Vale? Orduan, hemen di aurra pintzela etxon bat beste graboko izuet, baina... Vale? Venga! Esan dizuetan bezala pintzela daka grabatzen jungunez, bale? Hala hitzaki politiako eta rasa pixar hartzeko, zati, portzentajen oso altu ez tala ituen niga, euneko 11 hola daukela tramotan. Goran uste gehiago daukela. Pare kilometro indi jo eta, asfixiautan, eta boixe, tramo handi bat olaxe da. Hemen, hau ez da gizerdan, urritzeko, ez da gizerdien, urritzek eta olako, zean, bason. Hemen espazioate asko ibili ni bezala eta txerrendulari espazioate, lasai hartu, ni mendiko txerrendu ginau, plato txikin, lasai. Ez da gube zer jokunda, bale? Autobus egibiltzen diemen lantzaderak eta turistakin, kotxe egiztezu ebiako, bale? Xoabe, arreskoik hartu be, gatu barrezuena gatu. Ega! Eta gu hemen dixe gatoz. Hemen dio gora inbar dau. Arnasa pixia dartzen gatu nahi zati. Hemen noen tramo fuerte bat azten da, 1,5-koa. Gainea hemen di gaurreia lainoa dau, orduan ez dakit zenbat grabatu al izango eten hortik gora. Zan hemen dikiten dola zuzen tramo karrentxonat hemen dio. Eta gero horrea pasatzea eta gainien kaxikoat bezala pasatzea, besta lekuatea bezala. Baina, lehenengo eta behin hause oztopo paso barret. Hala, zike, pixkianaga, xo. Besta matek euta hor nien ez bagarra gatzen dana txegaten duen. Mentxe zeitzen diepanik, hemen bazeok mirador de la reina, bazean hemen. Igual gorago dek. Hemen geldi atin da dintzat.
Izan tramo horrak, hemendik horare igualazeak. Bueno, haitzeki hartu jat, agazpixiat hartzeko. Hola itxota honen aldapagora. Normalen behera zigozteken agola pixat, erdi jatorra o normalita olin behak esatik, animo, te queda poco, pixat engañeu nahi, ez? Animo, eman nahi. Eta batek esantziak, pues arriba hay sol. Puta madre. Zati plana hoan, ni bizikletan nio, eta umek eta emaztea autobusen iotzea. Eta, nik itziatze sistema alda indioen sobrare autobus lanzaderak eta otetuk. Alsa o kompainia horrezu gartuta. Dana beteta ahi, etzeok. Oin arte izetan, ailau eta betetzonen eta itxoan. Ailau eta beteta eta ailau eta... Toin sobrare aurro gaunetita dana gizteizkia. Eta kotxean juten dana bertaino. Ez da guzu, tiketea biarra ez da. Hostias. Eta pena ez, ati plana politia bamestara horre euskie omentzean balimazioan goran ba. Eune pasatzeko hor, baino tira. Zengo zo ba. Dana etzopa. Banean egingo jat, Gora igota. Haude betekea. Arteizi zeituk edatain. Venga. Bueno, hemen zeiten dio. Este motza aldapa hau, la hostia. Gora ematei euskie. Este txerrendularik izan don bezala. Igual lehengoek, Euskie goren eta dior. Oso argi ezeok. Hemen bitarten errugi etzeok, la hostia. Hau du aldapea hau. Bueno, nire mendiko ze honekin, tipi-tapa zaituko janik. Hala. Bueno, mirador de la reina edo esatenian aurreko geldialdin, hau dek berez. Hor, sobrare bizta honaz ere, gortik bailarea ikusten gai. Hor eskietatik iota. Jendea ze baina. Baina, bueno, gaur este goztik ikusten. Bueno, ni goztik gaur azeitu bat. Geuz da gutxio bat entzaiak eta bat. Hiatzen ogen. Eta goien pixia despejatu bolin batzuk zuei irudi poli batzuk grabatzeko. Ega. Bueno, hementxe lagoen olea hilagatu geha. Justu ez da hemen hor beheran dago. Baina hemen portu gaine hauxe da. Altuna hauxe da. Orduan, lagoen hor hortxe da beheran. Beste txerrendularik esan digu euski ez daola baina, ez dago. Ez dago euskik. Pena, zuei akusteko pixkate nola dan. Oain hemen pixa behera itxen deu lakua, eta bigarren lakua itxeko gorago humua. Vale? Baina, bueno, hemen lagoen. Gustantz. Oain berta iautagon grabatuko izu deiza. Venga. Bueno, eta hauxe da lehenengo lakue, Enol lakue. Lastima ez dala ikusten, lain belainoa dao. Belainoa dao. Eta pena, mentxe. Errepidea mendik tortza hor pixat behera gaindegu, eta hemen dau autobusek eta usteko leku, eta gortik oinez. Guk ingo deuna da, bigarren lagoen erzina edo hemendik gora io ingo be. Eakutxingo izu, bale? Eta, boixe. Eta geroan moka bat ingoet, eta gero beheraka dana martxan eman bai? Zuek ikusteko bintzat bidea nola da, bai? Bale, orduan, kotxen hor etortzen zate eta horra parka barko zu. Hemendik gora ja ezin da igo, okarrezpana. Bale? Eta hau da, lehenengo lakue. Venga! Bon, eta horra aurreago lago erzina da. Belainoa da, eta 300 metrola da. Baina, bon, ez nahiz jun behar bizikleta da dauget, eta ez dakit hemen hotza daunoz, beida. Nola gatu dan ure bezala. Hemen hankatan da. Ure azalen hileetan. Ez dakit behin etzagaz da. Hemen masifikauta dago bat tope. Gusten dezu hemen ikeragarri daula. Sostengarri ez da. Bueno, hemen moka batein da martxa ingo dupera, bale? Venga. Bueno, eta haure ikusi garriago da. Ambulantzi bat etorriak.
Sobrare Andreo dice, ma rista eta zero jauzigo. Onkean bato. Madre mía, Hasta geri ez jende hemen. Total ez ez ikusteko. Pixkat hasi duzki altxatzen baino, laino altxatzen baino, alare laino ez da ikusten. Pena, zatia bera abitu barrena. Hortxe, hortik gaine pasau eta urrungo lakoa josten da. Lehenengo ikusi duen lakoa. Baina gaur lakoa ikusi behatuko da. Baina behaz ez du astakeri jendea daun hemen. Eta hor sartu du Andrea zen. Ambulantzia. Venga, bauen pixanaga berak abituko da, eta berak hauen kamaren martxan utziko izuet, bai? Venga, ba. Bueno, bauen ingo deguna da, goiti berak grabatuko izuet jarraien, bai? Gora politia ikusteko kapazia egiztago eta berak grabatuko izuet, bai? Eta lainoa daupena, ez igual asko apreziako, baina bueno, aldaetan neurri, bai? Venga, ba. Mobilen lotu, azkeren katxarrotan. Que molestatzen mobilek, bai? Bueno, ez dut jarriko mobilek. Atzeko poltsikon sartuko dut eta listo. Somaretzean gehiagi moitzen vibrazio dira. Venga ba, oazen ditu bera. Ea oaingon, dauzketen hiletxok funtzionatzen duen da haizot gehiagi ez da nahitzen. Bidea eusen lako atetik bigarren lako igotzeko bidea da. Hau laue da. Laue edo... Lapa hundik ez dauke deite. Lastima ez dala ikusten laino.
hemen lagoen nolo, lehena erakutsi detan, lagoen nolo. A ver, kamera ondo blokeatzen dut, zati movimentukin libra bitxa. Baina lapa pixka daukat gora. Gaur honea gora etorri dira, ondozteko laikua. Oin denbora gomar dira autu, zain, ez zerrez dikusi. Ez zerrez dikusi. Baita. Lako ez dikusi, animalio ez. Lasella. Nahiko zizitiotan etortzen noa. Bi repetio hola hauzen. Zilika eta. Bat hau. Zentxorrea ze eman ginen. Bueno, zagatik nitu. Naki kameran badauketen memoria eta bateria. Grabatzen dela. Este bideo oso grabatuko da. Pena ez akutsi alizatea irudi politik lastimea. Txerrindulari batek izan dut aziztegon. Arriba hace sol! Arai baten dut. Nio lainoa sartua eta pizna. Laito lainoan. Ileki egizki da zer. Lainoa. Vamos, que ya sí lo tenemos hecho. Eso es. Hola.
Bilakera. Agarri gorrezka tartetxeaten. Berak egotetxe badalmu. Badalmu. Beneak etorrita gara. Gopetxe txikia bez, no? Bete garrikiek. Bueno. Zuburnik. Zintzu bile barrazetik. El año azok eta behiek, ere karrakarak. Justo, lana, zima berezik ez ere zakatikoa. Karrakarak. Zintzu bile barrazetik. Leherri nezatzen, cago en ti. Oitura saltean. Igual ya, encima te sube repetxoa,
lasai. Ba, 100 metro ditut, Horri. Hora jotzen ematen paliza da gero, aldapa txikinare, antrenata horientak gela. Nahiko gertu pasan zaiak bizikleta hoi. Zian, espero goni gaimizten gertzea batzi da, Zo, indarregan gatan. Oinez juteko velozidad nihok. Baina, bueno. Zia importa. Lortu dia, lortu nahi nian eta... Venga. Ezin. Bago baina azkarrago ez ziatillo. Honeako nazio pentsa. Garra batzen jarri banian hau. Apa? Bueno, nerte. Me pasó ya no. Hemen gehatu imanok, lentea guztita dihon, edo ze. Niskin baten baztarre egoneok. Bera goto gutxi. Bora baina. Arriba, nola daun hau, Osoa. Inez bat pasatuko diat. Lentea, bat pare. Guztita ondare. Guztura batein da bera, zikla daina. Hala. Venga. Hombre, sí. Esto es la constante marcha ahora, Así.
Gehiegi. Bozina, basatik izur bat. Beste apreciatik. Zerrez, baina. Lapeak, kamara nezean zelango baino.
Señor María y yo de la hora, tienen lena mama la mutan que
behera hori. Trafiko da. Hemen beheran etela onotate, gora norta goizentzia. Claro, es que alguna curva tan sacó de un cubierta que importa.
hemen barrera, hemen ikusten duzu, ze movida, hende egin. Ikusten duzu hor, santuarioa, o basilikea goran. Hoxia basilika. Gu egingo dugu hemendik behera abitu. Gaurko bidea ezan basilikea baizik eta Covadongako bidea baitzan. Mentxe bukatzen da bidea, bale? Hor barrera batekin pasoa eozein ez da pasatzen. Hemen jende guztia parka nahi, alperrik baina tira. Miliaka kotxe etortzen dut. Este jaleo kotxe egin, da? Bizkat aurra izan porra egin. Mira, mira. Así tengo que no quiera. Vamos a hacer la técnica y pel laude. Hemen autobusa hartzen du altxarra. Eta bera xagotzeo, P2-en. P2-ezeo soto de Kangasen eta P-bata Kangas joan zen. Aurten besta eraten ailatzen dain tan guztik izan ziren, hartuta garela. Beste urtean ez dago.
eta etzik eta zematen dan parkin eurien, hori parkin. Bueno, eta hauxe da goizen abitu gehan puntue, bale? Hoiztu bestalden neon. Rotondontan ikusten duzu, rotondontatik ezkerrea kangaz donixeti etortzen zate, bale? Eta kobadonga juteko hemen hartu behar dezue. Aldiz, beste alde hartzen bazue, Cabrales alde hartzen dezue, bale? Handik gautza Cabralesa juteko da. Orduan, ba, bueno, segun nuntzaiten lotan o lo que sea, bat hartu bestea, bueno, orientatzeko pixotzueke, bale? Eta, uxe, ba, beste ipe. Hau izan gaurkoa, bale? Pixia desberdina, bueno, ez dakit igokoetan, ez dakit igokoetan. Oikotik gata iken da, txerrindun da gaina, da, bueno, kusikoet. Interesa dauken, no ez, bale? Ez dela bintzet, igotzen bat, guztoko dezuelagon, bale? Ega ba, agur.